Kaixo artistak, begiratu nola gelan oinarrizko elkarrizketak landu ditugun. Batez ere barkamena eskatzeko, kaixo eta gure esateko, mesedez gauzak eskatzeko, eskertzeko. Agian egunerokotasunean umeak errekurtsorik gabe, hitz egiteko errekurtsorik gabe ikusten ditugunean, haiei ondo irakastea hori nola adirazi. Beraz, hemen ostadar moduan jarrita dago gelan landu eta gero, gaztelaniaz ere daukat materiala zuei pasatzeko, eta gero, pasabidean ere, olakoak jartzen ditugu, segumeak beti hemendik ibiltzen direlako. Horregaitik, elkarrizketa hauek oso erabilgarriak dira. Haiek etengabe irakurtzen dituztelako. Hemen beste bat, eta hemen beste batzuk. Honekin batera, justo sarreran, gelara sartu baino lehen, umeak hemen aukeratu aldute edo besarkada bat ematea, edo dantza txiki bat nirekin egitea, ematea bostekoa, edo musu bat, edo bestela egunon edo arratsaldeon baino ez esatea. Ni hor nago bere zain, eta egiten dugu. Beraz horrela, bai goizetan eta baita arratsaldetan ere, haiek irakaslearekin beste harreman berezi bat daukate. Eta material hau guzti hau, zuekin partekatzeko jarriko dut, eta interesatuta bazaudete email bat bidaltzea. Bestela Instagramen ere badago. Beste bat arte eta erabilgarria izango zaizuelakoan.